Nahikoa da txoriburu, itzibelainoaren txorrota. Esna zaitez, txepela! Uste baino errazago izan da berehala engainatu ditugu. Baina, zer da? Aizu, erretolika gutxiago. Bi neska falta dira hemen. Iruki madarikatuak behar ez ditudanean hankapean izaten dira. Igor, zoaz baso ilunera neska bihurri hoien bila entzun alduzu. Ez izuli haien gabe. Orain amaitu ditut nire lan orduak. Gainera, zure bota miragarriak utzi izan bazen izkit, bizkorrago itzuliko nintzen. Goze naiz. Ikusten du neronek joan beharko dudala neska bihurri hoiek aurkitu eta belarritik tiraka ekarriko dizkizut. Beno, afaria prestatuko dut, ziur aski gazia. Gabon, aurkiale jauna, laguntzarik behar? Zer? Naski, lagunduko aldiratzu egurdia barrura sartzen? Gazteluan sartzen garenean, ez gaituzu baiango, ez da aurkiale jauna? Zuek jan, baizera, enuke jakingo zenbagat edo zenbat pipermin bota. Eta nola prestatu ere erreta ala saltxan. Zertarako da heltze handi hori? Zertarako ez, gainera, ez da heltzea. Basoan aukitzen ditudan loreak jartzeko ontzia baizik. Lorontzia, Azpian sua duela? Lorontzi berogailua da, gauetan piztetut soilik. Ez da pizten. Arraioa! Ez datu lagunok, lasterketa astera doaz. Begira zer egin duzun arratoia galaria! Sopaia nahi baduzu erabiliko jara eta ez sartu burua heltzean, oso itxusia da. Lagundo! Nene, ikes izpien gela bat irudi? Honen barruan norbait dago, ea norden. Barkatu neskak, aurrialea zela pentsatu dut. Abai, guk uste genuen gure aizpana zela armaduraren barruan zegoena. Ara zer dudan hemen. Margo diztiratsua, zertarako balio dute? Gaztelutik ies egiteko.
Esaidatzu, nola egingo duguni ez gaztelutik margoiekin? Egan egiten ez badute. Esango aldidazu, Mari Maestra? Nola ez ba, erne denok! Badakete pentsautela neskatxa, 100 urtean eskutatzen bazara ere, ezingo duzu nire gaztelutik ihes egin. Zatozo noloztana, dagoeneko janditut zure bi aizpak. Gizajoa, baratkiak prestatzen ikasi izan balu, elitzateke hain gaiztoa izango. Ze esan nahi du seinale honek? Sarrera debekatua izango da. Zer da hori? Biumerengatik ez duzua bizterik berezi. Egia esan nahiago dut zotzak jatzea. Aizu, oiek gure zotzak dira. Lasai aurjane. Ies egiten ahalegintzen badira. Errezenera hori eta zure krokodiluek jango dituzte. Ez dut nahi ondartzako krokodiloiek irukeak jatea. Neronek jango ditut. Gaztelu hau hutsaren urrengoa da. Zaude ziurren naizela berriz etorriko. Ikaratuta nago begira, Frankenstein doktorearen mamua. Markatu, ezin dudan jan nahi. Nik pizza baina nahi nuen, baina ez zidan inork irakatsi. Pizzak egiten. Hori lehenago pentsatu behar zenuen eta pizza dendara telefono zeitu. Hei, badakit nola irten gaztelu honetatik! Nola? Libre zarete, orain guazen hemendik! Jara izaidatuen horrera! Ez hori ez torrera, Elene, kaina jan behar nuke. Mikori bini, ane, eskailerak igotzen ari da. Ezin dut, dena pikotara joango da nire gatik. Lagunduko ditut. 3, 2, 1, orain! Zaila da gaztelu bat postea. Ez dakizu ondo. Leia galdu egin duzu segin egar egiten.
Urrengor arte! Gehiegi aspertu! Laster ikusiko dugu elkar iruki madarikatuak eta hurrengo zigorra bai izango dela benetakoa sorginaren hitza. Zazpizaten zaretenean, etorri basoko zazpian nahiei bisita egitera. Ez dakit nola zaudeten hain lasai arratsalde osoan etxean egon ondoren. Behar bada bihar jakingo dut ze biurrikeria egin dituzuen gaur.